'Cause you got a heart so big it could crash. Kaixo, ikasle maitiok, gaurkoan azalduko dutzuet bideo honetan pixkat heltze aroaren ariketaren oinarri teorikoa edo. Bai, ariketa ondo ulertzeko pixkat ulertu beharrekoa maila teorikoan. Bai, ariketa praktikoa ondo itxeko klabia dana eta asko lagunduko dozkuna. Orduen, lehenengo eta behin heltze aroan kalkulatuko dugu epealdi bat. Zenbat egun behar ditugun, bai, edo heltze aro ekonomikoa kalkulatzeko, edo heltze aro finantzieroa kalkulatzeko. Lehenengo eta behin, zer da bisetako bakoitza, bai, mendeko guz definizioak. Heltze aro ekonomikoa da, guk gure enpresan lehengaiak erosi eta gure almazeneko atetik sartzen diezenetik, bai, lehengai horrek almazenean auki, lehengai horrek ekoizpenera pasau, lehengai horrek saldu, eta lehengai horrek kobratu arte, bai, zenbat egun pasatzen dien. Bai? Hemen, atalauetako bakotxien egun kopuru bat paseko deuz, bai? Eta behin egun kopuru oso hori pasatuta, gu diru hori kobratu dugu eta berriro bat dugu, bai? Diru horrekin lehengaiak erosi eta berriro beko iztu, berriro saldu, berriro beko kobratu, eta horrela, enpresaren aktibitateen bitartez, dirua irabazi. Bai, orduen, heltze ekonomikoa da, garbi izan da, almazenetik sartzen den momentutik lehengaia, eta transformatu, saldu eta guzti hori guztien kobratu arte zenbat egun pasatzen dien. Eta bestalde, kalkulatu beharko dugu eta heltze aro finantzieroa. Hau zer da? Da bestean oso antzekoa, baina baduko matiz diferente bat. Normalien, guk zoze saldu eta kobratu arte, denbora tartea pasatzen da gure bezeguek, bai, 30, 60, 80 egunera pagatzeko aukera daukie. Eta berdin itzen dugu gure hornitzaiekin baita. Beraz, heltze aro finantzieroak neurtzen dugu, guk lehengaiak ordaintzen ditugun momentutik, bai, gure dirua askatzen da soltatzen dugu momentutik, diru hori, inbertsio txiki hori, salmenta eta kobratu arte, zenbat egun taratzen dugun, inbertsio hori rekuperatzen, bai? Lehengaiak ordaindu, almazenien sartu, transformatu, saldu, kobratu arte, zenbat egun pasatzen dien, bai? Azkenean, dirua askatu eta dirua rekuperatu arte, doazen egun kopurua. Hortarako oso garbi behar diez, 5 momentu horre zentzutien. 5 prozesu horrek. Horniduraldia, heltze aroa hornidura, hori izango da, lehengai bat gure almazenien sartzen denetik eta ekoizpen prozesura pasatu arte, zenbat egun pasatzen dituen biltegi izan. Ekoizpenaldiak kalkulatuko dugu, gure lehengaiak fabrikazioen dauz, ekoizpenien dauz, eta produktu bukatu bihurtu arte, zenbat egun pasatzen dien. Zenbat eta produktu konplexu haua, ekoizpenaldia luziago izango da. Salmentaldiak kalkulatzen dugu, azken finean, produktu batek, ekoizpen prozesua amaitu, guztiz bukatuta dauen produktu bat dekogu, almazenien sartzen dugu, eta saldu arte zenbat denbora pasatzen den, ze ez da ekoizpen prozesua amaitu eta saldu normalien, horregun batzu pasatuko diez, horregatik jendeak itxitu rebajak eta barro, azkenien produktu amaitute da, baina ez da saltzen, beraz, horregun batzu badoaz, eta azkenik zan duguna saldu dugu baina askotan ez dugu momentuan kobratzen, beraz, saldu eta kobratu arte zenbat denbora pasatzen den. Eta azkenik, dekugu hemen azken 5. momentu bat, dara esan duguna zenbat egun pasatzen diez guk lehengaiak jaso eta hoiek ordaindu arte, ordainketa aldia deritzona. Hori kontuan edukiko dugu heltze aro finantzieroa kalkulatzeko. Orduan, zela kalkulatzen da heltze aro ekonomikoa? Da, lehen momentuenen, 2. momentuenen, 3. momentuenen eta 4. momentuenen batura. Zenbat egun almazenean, gehi zenbat egun ekoizpenean, gehi zenbat egun pasatzen diez saldu arte, gehi zenbat egun pasatzen diez kobratu arte.
Eta azkenik, eltzearo finantzieroaren formula litzateke, eltzearo ekonomikoaren emaitza, horren emaitza, ken ordainketa aldian pasatzen diren egunak. Azkenean, gure proveedore hornitzairi pagatzeko tardatzen ditugun egunak. Aurrekoen emaitza, ken hau. Hau lertua dugu, guazen ikustera zentzutien horrek kalkulatzeko formulak. Formulak hementxe ditut. Eta ikusten duzun bezala, aldi bakotxak bere formuliareko. Hasiko naz, hornikuntzarekin, eta ikusiko zuen patroi batzuk errepikatzen diela. Lehenengo eta behin, egun kopuroi lortzeko pausu bi emon bardiez. Lehenengo eta behin lortu behar dugu errotazioa, eta behin errotazioa dugula lortzen dugu egun kopurua. Errotazioa zer da, ikusi ditugu 5 momentu edo 5 prozesu, eta azkenien da errotazioa dinezku prozesu horretako bataz besteko saldo edo stok edo bataz besteko kopurua ukiko dugu, lehen gaiena, ekoiz produktu erdi bukatuena ekoizpenian, amaitutako saltzeko prest dauzen produktuena eta salmentan, de media ekogun hori, prozesu hauetako bakoitzien, hori urtean zier zema eta aldiz. Agortu bete, itxendan urtean zier. Zemat aldiz errepikatzen da, estok horren berriztatze hori, urtean zier. Orduan, dakigunean urtean zemat aldiz errepikatzen da prozesu hori, zatitzen badugu urteko egun kopurua zati errepikapen aldi hori, lortuko dugu zenbat egun tardatzen dugun bataz beste prozesu hauetako bakotxien. Piskat hori da esplikazioa, beraz, guazen ikustera bakotxan formula zein dan, labur, eta hemen ikusiko dugu patroi bat errepikatzen dela. Azkenien dekogu hemen beti goian urteko datua, eta behan zatitzen dekogu bataz beste urtean zier, eukitzen dugun bataz besteko maila. Orduan, kontzeptuak aldatzen fango diez prozesu bakotxien, eta auki behar dugu garbi prozesu bakotxien ziriburuz hitz egiten gabiltza. Orduan, hasiko naz, hornikutan formulia da lehen gaien, azken almazenien lehen gaia ditugunez, lehen gaien urteko kontsumoa zati bataz beste almazenien edo biltegian zenbat lehen gai kopuru edo balio ukitzen dugun, bataz besteko estoka. Ekoizpenien emezkenin gabiz lehen gai buruz. Ekoizpeneko marrazkia ez di izango lehen gai batzu baizik eta erdi bukatuta dauzen produktuak. Ekoizpenien badauz, ondiko ez dauz guztiz bukatuta, beraz bi eratara agertu ekoiakuz, edo ekoiztenari diren unitateen bataz besteko estoka, edo baita batzutan produktu erdi bukatuen bataz besteko estoka agertu alda. Orduen deku hemen urteko ekoizpenaren kostua, urteko datua, eta bataz beste zenbat produktu erdi bukatu edo ekoizten dabizenak dekoguz fabrikazioan edo ekoizpenian. Bi datu horrek. Pasatzea salmentara. Hemen jazteko urteko ekoizpenaren kostua, hemen deko urteko salmentekin gabizenez, urteko salmenten kostua. Eta hemen zatitzen dekogu, saltzeko prest dauzelez, produktu horregia guztiz amaitute dauz. Almazenien dauz, ez lehen gai forma, baizik eta guztiz amaituta, beraz, amaitutako unitateen bataz besteko estoka dakogu behan. Jarretzen dugu, eta goaz kobrantzara. Hemen ikusi behar dugu guztira zenbat egun behar ditugu kobratzeko gure bezeroen zorrak. Beraz, dikugu hemen goian urteko salmenten balioa, ez nahaztu urteko salmenten kostua eta urteko salmenten balioa, Garbiki behar dugu bakotxien zein dan. Salmentetan kostu erabiliko dugu eta kobrantzetan, saldu dugun horrek merkatuan zenbatien saldu dugu, ze balio dekon. Eta azkenik behan dekogu, batez beste bezeruek zenbateko zorra dokien gurekin. Eta beti behan, segun kopuruaren formula. Eta azkenik dekogu, ordainketaren eltzearoa, eta hemen dekogu, goizan, urtean guk
fiatuta edo gerora pagatzen egin ditugun operazioak, bai? Eta hemen ez baiak datu ditalkoa agertzen, azkenin guk erosten ditugunak lehen gaiak dizenez, bai? Ez bauzko ipatzen lehen gaietatik, kontsumortatik zenba pagatu ditugun gerora, pues hartuko dugu hemen goian, bai? Lehen gaien urteko kontsumoa, bale? Eta zehazten baduzku, konsumitu dugu lehen gaien 160 pagadugu kredito, jarriko dugu 160, bale? Eta azkenik, gure media, gure proveedori zenbat zor dotzagu. Eta bueno, bazendakoa, hona ediez formulen azalpenak, hori izena kontzeptu teorikoen azalpena, eta honek asko lagunduko duzko nik usteot gero ariketa finala ondo eitzen. Espero lagungarri izatea, eta horrengo bideoan ikusiko dugu ja ariketa bera zelan ingo dugun. Venga, horrengo bideoa arte, eta ondo izan.